Bueno, zuek dakizuen nik baino beto, zuek dakizuen nik baino beto irakurtzen nire biografia eta datak eta bar nik aldu egiten ez berehala. Baina bai, ostegunean atera zen eta, bueno, egia esan ezakit, beti esaten dut, ez, txikitik egiten den gauza bat izateko eta pozik izaten ari den harrerarekin eta dena ikusteko dago, ez, azkenean bizi gara gaur egun denbora tarte labur horietan, baina, bueno, nik pentsatzen dut disko batek bizitza luzea daukala, ikusiko dugu zer gertatzen den berarekin. Jaio, aitzin, inor Amaskal zuen eraikinek estalita zerua leiotik arago soilik auzoen munduari begira igaroko zituela egunak odi floresante bat aterpeduen artean bitartean Espainitatik ea bitartean biriketatik ea Bueno, esango nuke aurreko diskoa etzela bakarrik sotilagoa ere bai basatiagoa zen, ez dakit nola esan, etzegoen agian hain kutsa baten barruan edo, bueno, hau ere ez, baina elkar ulertzeko nolabait. Eta oraingoan, ez dakit, nik uste dut izan dela, ez dakit, edadea edo adina sartzen hasten garela, eta bar, eta konturatzen zara zer egin nahi duzun benetan, eta kontu guzti hoiek, hola, esan da oso trascendentala dirudi, baina, bueno, esango nuke besterik gabe, naturala den zerbait dela, eta uste dut atera dela disko bat neurtuagoa, baina era berean ezakit nahiko askea bere moldeetan eta bai egia da geruzo asko ditu, pasarte asko ditu eta bueno, harrigarria bada ere nik pixua egia da letrei ematen didala, baina lehenengo doinuak datoz. Gainera lehenengo hasten naiz gitarrak markatzen du lehen zera, ezakit akorde segida bat, ez? Horren gainen ahotsak gero hartzen du benetan lema eta horren gainean improvisatzen hasten ez, eta ondotik iristen da letra paperera, hasiera batean ez dago inon airean dago, ez da, nolabait, hotskordetatik eta airera. Naiz aurretik hasiakin, nahi gabe izan da, mentura zen nirekin, nahi gabe izan da, begian bistan dena ezin da egin. Nik nuen nahi, mira beizan, barne hoiuhen, ta zanzo ezaren, korapiotan, igeri heinekien ito gabe. Esango nuke hor, badaukala zerikusia abestia idatzi dudan momentuak, ez? Lehenik eta behin ikasketa prozesu bat dago argi eta garbi, aurreko diskoetatik ona, baina esango nuke disko honetan zarragoak diren kantak, kanta hoiei eragin diela asko esate baterako Ingalaterrako abeslari batek, bera da Nadine Shah, eta bera da emakume bat, baina da fan ikaragarrian nik keifena, eta orduan oso grabe kantatzen du, ez? Eta agian ez nuen ordura arte hori egin, baina niretzat izan zen referentzia bat, eta gero nire erregistroen artean bat bada hain zuzen jolastearekin zer ikusia daukana eta da umea hotxa jartzea. Eta disko honetan esango nuke asko erabiltzen dudala, ez? Eta da hots bat, pixka bat txikitua bezala, ezakit. Aipatu dituzunak badaudela hor, ez? Eta zehar, izan modu zuzenean edo zeharka azkenean denak eragiten dizula, eta nik beti esaten dut, oso irekia naizela musikarekiko, garai batean agian, ez? Agian 15 urtekin bakarrik entzuten nuen hau eta beste eta sartzen zen horretan, baina gaur egun pixkanak horre iritzi horiek erauzi ditut eta edozein estilorekin gozatu dezaket, ez? Eta egia da, agian ez dudala sobera ezagutzen, ez dakit, heavy metala, ohikoak diren 3-4 taldez gain, baina azkenean handik eta hemendik iristen zaizkizu gauza ezberdinak, ez da? Nahi gabe izan da, ez du apropos egin, nahi gabe izan da, naiz aurretik hasiakin, nahi gabe izan da, mentura zen gurekin, nahi gabe izan da, begian bistan dena ezin da egin. Aizan,
Esango nuke ez dela ezer bilatua izan zehazki, baina, bueno, egia esan oso gaztetatik idatzi dut, eta beti izan naiz pixka bat iluna idazterakoan, eta hain zuzen aipatzen alderatuz kasanaraten garaiarekin egia da garai hortan agian sobera begira nengoela, ezakit, rockari eta beste, rockaren eta folkaren tematika tradizionalei esango nuke, eta orduan ez nintzela hain ni. Eta horregatik daude, ez dakit, jarrezagun monstrua kantua, ez dut gogoratzen, ez da nola jotzen den ere. Baina, bueno, ez dakit, irudi horiek, ez? Eta agian ez dira hain, bueno, idatziko nukeena, begiratu gabe zer dagoen hor, ez? Eta gero, azkenean kantuak dira, bueno, egunerokotasunetik ateratako gaiak, pixka bat dramatiko jarrita. Jabeko zela espetxe panoptikonetan inoizan mestu duzun pena inok zela talezan zenbakirik gabeko deia Delusasan Zatoz lari zelaren baben xera Asten zazpieguno eta laurdu zabalik da Hor dago nire katua bere kaka egiteko ontzian area mugitzen, sentitzen dut. Eta etxean dago nahastuta, eta etxean dago masterizatuta, ez da estudio konbentzional edo, bueno, profesional detuko genukeen batetik pasa. Baina, bueno, esango nuke gero emaitza ez dela hain, ez dakit nola esan, etxekoa, ez? Eta egia esan, bueno, grabatu nuen 3-4 aldiz, nabil lau kontatzen elkarrizketetan da norbaitek beste nonbaiten entzun bana esango du, bueno, dirudizu. Lagun batek behin esan zidan, kontzertuetan ere batzutan, anekdota berak errepikatutakoan mikrotik, dirudizu hain jedu alde. Ez dakit. Etxean grabatuta dago, alde batetik gitarra eta hotxa, gero, bueno, aste bete inguruan, baina aste bete ero batean elektronikaren zatia, ez? Bueno, ez dela dena media esaten dena, badaude instrumentu erreal baten batzuk, eta gero nahasketan eta masterizazioan lagun izan dut mono irazi, eta gaur gainera kasualidadea ze ditudan kamiseta erosoetatik garbia zegoena zen, baina bere taldearen kamiseta daramat jantzita. Baina zer zure begiak salatari badira Egunak joan eta egunak etorri Bakarrik zauden, bakarrik nahi Bakarrik dira eta ez da inor begira Baina zer zure salatzeko ni ez banaiz gain Egunak joan eta egunak etorri Bakarrik zauden, bakarrik naiz Bakarrik gara eta inor begira ez bada Ies egiteko izanen ala garaiz Bakarrik gara eta inor begira ez bada Ies egiteko izanen ala garaiz
Ni nahiko kamikazea naiz. Eta batzutan nire kontra datorren zerbait da, ez? Baina egia da, anekdota batzuk beti kontatzen dituzula, kantu bat testu inguruan jartzeko ezinbestekoa direlako, baina gero ere eraldatzen diren anekdotak dira, ez? Esate baterako nik gogoa daukat jakiteko ze gertatuko den aurrerantzean esate baterako sinkropredazioa kantuarekin, aurrerapen kantuetako bat zen gainera, zeren dagoeneko jotzen nuen zuzenean, naiz eta, geruza elektroniko horiek gabe, eta nik beti kontatzen nuen, zela historio bat, hasi nintzela kantu bat idazte musikari buruz, eta baliatu nuela itsasoa eta uinak, eta hori, konparazioa egitearren, eta topatu nuela edo asmatu nuela, edo amestu nuela termino bat, eta zen sinkropredazioa, eta da, arrainek nola, arrain txiki bat baldin bazara itsasoan, hau kontatuko kontzertutan bezala, eta marrazo bat etortzen bazaizu, jan egin zaitzake, bere bazka izaten buka dezakezu, baina kontrara arrain txiki asko batzen badira, marrazoa bezain handi bihurtzeraino, orduan aurre egin diezaiokete. Eta honekin, hau da, anekdota originala, baina esate baterako uste dut Aretxabaletan izan zela, kontzertu batean zegoen 10-12 pertsona, eta aurrean neukan eserita sinora bat, ez dakit 60 piko urtekoa, bere poltsa uste nola, oso serio eta oso txukun, eta batean besoa altxa zuen, eta esan zian, gaur nahiko gutxi gea, eta nik gaur ospa. Ezakit, eta horrelakoak, ez? Orduan, ni nahiko kamikazea naiz, baina egia da beti badaudela gauza batzuk errepikatzen dituzunak logika dutelako, baina zorionez batzuetan evoluzionatzen dute taula gainean ere, ezta? Udako honek ez dituzten, sukartan galdu gabe lo egiten bihotza hotzi izango bano utxienez losakon egingo nuke hainbat mendez esnatzerik ez. Ikusten dut belaunaldi berri bat badela, baina kontraesana daukagula bideoklipekin, hau da, badugula presio bat hori egiteko gaur egun, baina ez dela agian nahita ez zugandik jaiotzen den zerbait. Eta berdin, imeiak erantzutea eta ezaki zer, ez? Baina, konparatzea, imeiak erantzutea bideoklip batekin izan daitekena sorkuntzalan eder bat, behartua izate horrek ere badu bere zera. Egia da lehen egiten nituenekin alderatuz esango nuke ere hauetan, hobekuntza bat egon dela, baina nire kabuz egina dira gainera egin ditudan hauetan, gainera egoera lagun edo kontra izan da, eitxaroten nuen etxean bakarrik egotera eta bakoitza asteburu batean egina dira, bai emadan eta bai su hartzea, kroma jarri, nire burua grabatu eta gero editatu eta horrela ezakit. Do it yourself horretan ere. Kasualitateak errukirikote Guau. Azkenean disko bat sortu arte, hau da, bere osatasunean eta 11 gauza pasatzen zaizkizula burutik, ez? Eta justu diskontan gainera hilabete asko pasa ditugu lanean, ez bada urte tapiko. Eta, askotan, uneren batean pentsatzen duzu, ukaka bada, zertan ari gara, ezaki zer, baina, hor, esango nuke ahaztu egiten zaizula zertara zoa zen, ez? Eta agian etzoa zela inori erakustera begira ze polita den hau, baizik, barruan duzun zerbait egin nahi duzu eta alik eta txukunen eta baina gehiago dela behintzat hasiera batean norberaren nahi bat besteak konplazitzeko zera bat baino, ezta? Mila esker.